Ba, nik uste barrun esan duten bezala eta entzun izan dugun bezala hauzala beste eraso bat, herri honi erasotzeko modu bat, eta abisu bat izan zen, baina herri honek erantzun egin zion behar da bezala, eta irutzen zat hortik indarrak hartu gin ustela eta ikasi berra daukeula eta aurrea situ behar deula, hemendik aurrea ba, berdin, ez da? Ba, ni bi gauzekin gelituko nintzateke, ez? Itxierak ekarri zuen kolpe latza, euskaldunontzat eta euskalgintzarentzat, euskal komunitatearentzat. Baina bigarren gauza izango litzateke, ba bueno, euskaldunok izan genuela gaitasuna eta herri ekimenaren bidez erakutsi zela berria egunkariaren bidez euskarazko prentsa beharrezkoa genuela eta gaitasuna egon zen orain denok eskuen artean dugun berria errealitate izateko. Nik azpimarratzekotan 15 urte pasata gero lehenengo momentua izan zen impotentziarena, ez? Ikusten duzu nola estatu batek hartzen duen erabakia eta euskararekin lotura zeukan eta dana da eta toki guztietan dago asmatzen da eta istera jotzen dute. Orduan hoi impotentzia bueno, hitzarekin labur bilduko nukenik. Eta gero ba, baita ere ezin horretatikan ekintzak eta ekimenak eta bueno, aurrera eman ahal izatea, ez? Da nik uste hori frogatu indala. Da orduan, niretzako batetikan hori dago, ezintasunari ba, bueno, aurre egin behar zaiola eta aurre egin zaiola. Kontua da zenbat denbora gehiago jarraitu behar den espiral honetan, ez? Lehenbizi oztopoa jarri, gero ondoren itxiera, gero berriz ere zutik jarri, altxa, segi, martxan, eta nik uste horri amaiera bat eman behar zaiola. Eta hortarako garbi dago, nik uste estadu jakin honetan benetan zutabe demokratikoak izango dituen o ukiko dituen estatu batetan murgildu behar deula. Ze bestela gertauko da berriro ere, guain Katalunian gertatzen nahi dan bezala, estatu arrazoia jartzen dela gauza guztien gainetik eta estatu arrazoiak ez du eskubidetaz jakiten, zapaldu egiten ditu. Gaur ere babes ematera etorri gara, 15 urte pasa dira, egia esan urte asko pasa dira, baina ez dugu aztu, bueno, oindala 15 urte ze eraso jasan zuen euskarak eta euskalgintzak, gure euskarazko edabide bakarrari egindako eraso izan zen, baina ulertu genuen orduan euskararen kontra eta euskalgintzaren kontrako erasoa zela eta orain ere babes osoa ematera gatoz berriro gertatu ez da ideen. Bueno, ba, gogoratzen dut Euskal Herriaren zulo bat sortu zala hor eta oraindik zarratzeke dagoela. Posten hau badago gaur hemen egotiarekin ikusten dudala badago jendea alegin eta gogoa, baina kristolako zuloa egin ziguten. Oraindik ikusten duzu zauri haiek izteko beharra beraz. Bai, ezkone zauriak ez dira txikiak, hau sakoneko zauria dira, hizkuntza bat, egunkari bat, oza, errezaten da egunkari bat, ezke egunkari bat sortzea, egunkari bat egunero jartzea, hori kristolako lana, ikustea besterik ez dago, eta horrek min asko egin zigun herri bezala. Ba, rekordoa da, lehenengo susto latza, sinistu ezin da, nola ziteken, eta gero, pues, ja, mobilizatu eta bestek, egia esan, ba, batzuk ez genduen oso garbi zer egin behar zan, baina homen, hemengo jendea antolatu zen eta haiek egindako soinuaren arabera pues dantzan ibili eta bultzain eta hola egun buruan eta bihotzean edo tripa erdien sartzen zaizun ezpata moduko egun bat. 15 urte? 15 urte ondoren zer? Nola ikusten da? Zauri hori itxita dago erabat? Zauri hori ez dut uste erabat itxi behar da, nik uste dut museorak utzi behar dela gogoratzeko ze gertatu zen. Eta batzutan ez dala gertatuko hori gertatzea ezinezkoa iruditzen zaizkigun deskalabroak gerta litezkela, ez balimaga espabilatzen eta antolatzen eta nolabait proiektu honekin aurrera egiten, ez? Eta bueno, ba, ikusten da, egin dala aurrera, baina ikusi nahi nuke hemengo militantzia maila gabe aurrera egingo ote genduen, ez? Eta orduan pixka bada, 15 urte demora desente da, eta uste dut hobe gendukela pixkat pausatu eta aurrera begiratu eta esan ea hola jarraitu nahi dugun edo denon artean halako bain badirudi politikoki gauzak hobeto daudela ba, esan dezagun instituzioak eta beste herrigintza bat egiteko neurri batean eta ea denon artean ba, baldintza duina jartzen dizkiogun ezinbestekoa dan proiektu honi, ez?
Bueno, nik uste dut azken garai hauetan, ez, bizi-bizia dagoela, ba, Euskal Herrian azkeneko hamarkada luzetan gertatu denari buruzko, ba, nolabaiteko errelato beharra, eta nik uste dut egunkariaren itxiera ere errelato horren parte bat izan zela. Kasu honetan, ba, Euskal Hiztunen komunitateari gogor kolpatu ziona eta gure historiaren parte bat badena, ez? Eta errelatuaz gainera ere, ba, argi printza batzuk ere gaurkoan agertu direla, azpimarratuko nuke, eta argi printza horiek nabarmentzen dutena da ze beharra daukagun herri ekimenetik abiatuta, Euskal Hiztunen komunitatetik abiatuta, ba, euskalgintzari eta herri honen, ba, etorkizunari begirako, ba, lerro berriak esploratu eta bultzatzeko, ez? Ekitaldian bertan atera da itxierak eragin zuen zauria edo, bueno, ekarri zuen galera nolabait, ez? Egunkari horrek zuen balioa, zuk nola gogoratzen duzu euskaldunon egunkaria ja itxieran aurretik? Ba, ni gogoratzen dut txiki txikitatik, pues bazela referentzia bat, indartsua, ba, ama hizkuntza euskara genuen ontzat, eta baita ere, berezikin ere inguruan, euskara ikasten ari zirenentzako instrumento oso oso importantea izan zen, ez? Iruñan, ba, egunkaria irakurtzea bitarteko bezala erabiltzen zen, ba, bere burua euskaldun du nahi zuen komunitate horren aldetik, ez? Eta beraz, ba, irribarre horrekin gogoratzen dut, eta ilusioz, eta mundua ikusteko modu bat eskaintzen zigun, ba, egunkaria bezala, ez? Eta nabarmenduko nukena da, ba, etzela hil, ez? Hemen atera den ideiari jarraiki eta 28 urtez modu batez edo bestez luzatu den kate bat dela, eta ba, urrengo kate begi hoiei begira ere aritu behar garela, ez? Orduan oroitzapen, irribarretxu pozgarri eta bereziki euskaldun berri ziren guzti horientzako tresna eraginkorra, ez? Bueno, ba, gaurkoarekin, ez da? Gaurkoarekin, 15 urte Euskal Egunkari berri batekin, hemen inguruan gauden jendetza guzti honekin, euskalgintza batu batekin, eta gero eta edabide gehiago, kultureko izpen gehiago, eta komunitate sendoagoa dan mundu batekin, ez behar bada, nahi genukeen bezain sendoa, nahi genukeen bezain indartsua, baina abian dabilena, eta bueno, nik uste dut hemen dagoena, bada horren erakusgarri, nik modu positiboan erakukatu nahiko nuke, ikusita orain dela 15 urtekoa, ba, zelako ondamendia, eta nolako tristura eragin zigun, bueno, ba, pertsonalki jasan zutenei dudabarik, baina baita ere komunitate osoari eragin zigun mina ikusita, ez? Nik, bueno, hori ikusita, hori ezagututa, hori aitartuta, aurrera behira jarriko nintzateke, eta gaur egun dagoena asko balarutuko nuke. Ba, nik eran ezake, egunkarien arpide duen izan nintzala hastetik eta bukaeraraino. Nik izaten bizitzia izatik usten, egunero eskuarraz ez irakurtzeko gutxienez eta horren erdi bat. Etako beti garantzia handia ekarten diat hori. Eran ezak ere egunkariaz oroituz, eskualberi guzian hedatuik zen eta egunkaria izan zela. Noski, egunkariak 2003an izan zitean alako atake gogorrak. Gero itxi izan behar zean gure egunkari ederra, berriz berriarekin hasi duk historioa, eta uste diat berriz jentia motivatu behar dela, dudari gabe, eta egunkari berria, egunkari eskolaz edidatzen den egunkari bakarra beita gaur egun ere gure zazpi eskualdetan. Bueno, bani 15 urte eta gero gelitzen az horrekin. Badakagula egunkari nazional berri bat, sendoa, hori izan zen, bueno, egunkarien itzirari eman zitzaion erantzun sendonetako bat, eta bueno, nik uste dute bain ere etorkizunean jarri behar dugula bate burua, eta etorkizuna da berria are sendoago behar dugula, berriaren indartsuago behar dugula, eta hain gure laguntza behar duela, eta horrexegatik, behin da berriaren azerrebekatzen ez, ba, gero azuan kampaina hor dagoela, azken finean, hori izan delako, hori dela 15 urte izan zen bidegabekeria horri,
eman ziezaiokeen erantzunik sendoena. Esaten dute japoniarrek eltze bat apurtzen denean, ez dutela era bat konpontzen, ez? Zauriak utzi eten dituztela eta bereentzako hori ederra da. Orduan ikusten dut horrela hartu behar dugula hau ere, ez? Itxi zuten, zauritu gintuzten, zauriak hor daude, ikusi egiten dira. Baina bueno, gure eltze hori, ez? Oraindik ere ederra da, hor dago berria, osasunez ondo. Eta bueno, da kontuz izan behar dugu, hor sortzen ari den giro beltz horrekin, ez? Ari da sortzen odei batzuk, euskararen kontra, hizkuntza gutxituen kontra, azkenean gutxiengoen kontra, ez? Eta bueno, gizarte zibilak borroka asko egin du, euskara aurrera ateratzeko, eta beste borroketan bezala oso erne ibili behar dugu ez galtzeko, ez? Atzera ez egiteko. Nik uste dut, 15 urte beranduago, ni bederen uste dut, bi ondorio atera behar direla, ez? Hemen gertatu zen, almena dutelako hori egiteko, eta beraz, horrek esan nahi du, 15 urte beranduago, gure eskubideak jarraitzen dutela izaten flotanteak, eta berriz egin behar balima dute, egingo dutela almena dutelako. Hori da nire lehen konklusioa, beraz, jendeari egia esan behar zaio, eta hau da, nola baitere, menpeko garen herria garelako, eta beraz, beraiek gugatik erabakitzen dituztelako gauza guztiak. Eta bigarrena, nire ustez, funtsezkoa. Hemen gure autobabeserako Errepublika Euskaldun bat osatzen dugu, estatu bat gara, burujabetasuna lortzen dugu, ero ez gaude babestuak, eta hori da errealitatea momentu honetan.